Nik uste dut, postasuna bainik mantentzen dula eta hastia oso ondo hasi dula, ez? Gustua, sentsazio honekin eta egia esan, nik uste dut pozik egoteko moduko astukara pasa dula. Eta kaso atza gundare bai, ez? Partio asko amakizkiu galdu gabe, ratxa mantentzen da nik uste taldea ondu gola, ez? Momentu ikonena, ia hemendik partio batzuta bendikan esatea gaur noi dela, ez? Nik uste jarraipen eman berra daula eta helburu garrantzitsu nahi baitu lortu segurazki ratxone jarraitu berko luzaron. Nik uste taldiak 80 minututan lan garrantzitsu iteula, ez? Akaso beste osein momentutan, beste osein urtetan, gol bat jasotzean, askotan taldean zat golpe latz bat izatzen, baina aurten partidu asko buelta eman ditu, nik uste taldeak asko konfiantzunla bere jokondan, ez da galtzen hasi, partidu guztin bertan daula, ez da, eta ikusi dugu askotan emaitzai buelta eman ditula, taldeak nik uste garbiak ala 80 minutuk lan egin berdula, eta nik uste emaitzak ematen nahi dela. Baliteke, nik uste taldeak haidala pixkat azten sentidu hortan, eta nik uste taldeak olako emaitza zail baten aurren, jarraitzen nire lanian da, nik uste ulako opzio buelta emateko, konfiantza egin da olako, eta mintzat aukera ikustitulako. Nik uste dela, ez, nik uste oantxe ez dugula luzea behira jarri behar, oain arte, frutuk eman dezion, soluzioa beti izan da, eguneroko lana eta partioz partio jutia. Nik hortik aurra behiratzea ez dakit oso ona izango zen gutzako, alde hortatik nik uste jarretu dela kaula, beti saiatu irabazten, leheno esan duen bezala horren beste moan hain ratxona damakin honi jarraipena eman berdi jaula, eta alde hortatik ikusiko dut bukaera nun gauden.